Energia trantsizioaz ariko gara gaurko saioan. Debagoienean trantsizio hori zein noranzkotan egin adosteko abian den argitzen prozesuari buruz zehazki esateko. Prozesua abian bai, baina hastapenetan dago oraindik ere, eta egun hauetan herriz-herri aurkezpen bilerak ari bira egiten. Egitasmoan, murgilduta dauden bi lagun gonbidatu ditugu berbagaira, gurean eman ditzaten xehetasun hori guztiak. Goiener Kooperatibako Oier Etxebarria eta Deba Garaia Landa Garapen Elkarteko Gariko Itzaiesta. Argitzeneko mandatu organoko kideak dira biak, prozesuaren sustatzaile izateaz gain, adostasunetik soluzioak eraikitzeko ardura izango duen mandatu organoko kide. Prozesuaren jatorriaz, bilakaeraz edota helburuez galdetuko diegu. Kaixo eta ongi etorri, bioi. Kaixo. Argitzen, zer da eta zer da bere bitartez lortu nahi dena, zein da helburua? Argitzenek erronka konplexu bat erantzun nahi dutza. Energia transizioan, munduen daukoen aldaketa klimatikoan aurrian, baiara mailan erantzun bat eman nahi dutzan prozesu bada. Elkarlanien indako prozesu baten azkenengo pausue da, oin abiatzera doiena, herritarrek, 50 herritarrek hausnarketa eta hausnarketa partekatu bat ingo dabilako gomendio sorta bat itxeko. 2023an abiatu zen D2030 sarian bueltan, eta gero eskualdeko energia transizioan dauzen eragile desberdinek batu ziren eta 2 urteko lanan ostien sortu zen talde sustatzaile bat, eta talde sustatzaile hori gero mandatu organo bihurtu da. Eta mandatu organo honek egiten dagoena da, prozesu hau zaindu, prozesu deliberatibo hau, ondo indeixen zaindu. Aipatu duzu besteak beste mandatu organoa ez da, eta bertan zaudete Deba Garaia Landa Garapen Elkartea, Goiener, horiek eta nork gehiagok diharduzue mandatu organo horretan, zein profiletako pertsona edo beto esan da erakundeak zaudete? Udaletxiek dauz, udaletxe danetatik datoz, partido politiko, zinegotzixe daukien partido politiko danetatik, industriatik, energiakin zerikusia edo landakin edo, energian bueltan dauzen eragile desberdinek gauz, eta gero mankomunidadekuek, eta bat, baiarea ordezkatzen duen eragile publiko, pribau eta komunitaixoetatik, energia komunitatik datoz, energia komunitate batzuk sortute dauzelako, orduan hori, publiko, pribau da komunitaixotik gatoz eragile desberdinak mandatu organura prozesua zaintzeko. Hori da, ez da, zuek zarete sustatzaile, zuek izango duzue prozesua zaintzeko ardura, baina prozesu honetan mugarri nagusia herritarren batzarra izango da. Zein izango da herritarren batzarra, zein izango da herritarren batzar horren egiteko nagusia? Herritarren batzarra eskualdeko 50 herritarrek osatuko dute, hauek zozka bidez jasoko dute gonbitea bertan parte hartzeko eta beraiek erabaki beharko dute parte hartzea. Prozesu batean, baiezko ematen dutenean, prozesu batean barneratuko dira, urriaren 18an hasi eta urria eta azaro bitarte 5 larun batetan jasoko dituzte, nolabait esatearren, beraiek gomendio sorta idazteko, eta finean mandatu organari helarazteko, behar adina dokumentazio eta informazio guztia. Eta horretarako, 5 astebukera horietan, adituak etorriko dira, 50 herritar horiei informazio zabal, sakon, osatu eta albezain objektiboena emateko. Eta zer nolako informazioa izango da beraien eskura ipiniko dena, egoera ulertzen lagunduko dien zer nolako informazioa? Energia transizioan bueltan behar beste informazio klima aldaketai buruz, kontsumitzen den energiari buruz, zelan sortzen denari buruz, sortziak eragiten dituen gauzei buruz, kontsumo murrizketa bueltan jauki beharreko informazioei buruz, azkenien prozesu deliberatiboak, gomendio sorta hori etorri behar da, kontsumo murrizketa eta energia berriztagarrien sorkuntzan arteko ekilibrio batetik, edo eurak erabakiko daue zer emun zer garrantzi, baina horren inguruan gomendio sorta bat iteko beste informazio biharko daue eta informazio hori emungo jakie. Alik eta objektibuena, baina alik eta anitzena be bai. Ez
bidero baterutz eritzi desberdinak jasoko ditue, bakoitzak bere argumentazioekin, eta gero eurek erabakiko daue, zein dan euren gomendio sorta. 50 lagunez osatutako batzarra izango da. Aipatu duzu ez da, gutunak jasoko dituztela hainbat herritarrek dagoeneko bidalita daude gutun horiek, zenbat herritarrek jaso dute honetan parte hartu ahal izateko gonbidapen edo proposamena? 5.000. Eta horien artetik, interesa erakusten dutenen artetik, baldin eta 50 baino gehiago izaten babira, atzera ere bigarren zozketa bat egingo da. Baiaran aniztasuna eta baiarako eragile edo herritarren baldintza desberdinen arteko alik eta ordezkaritza anitzen atopatu guran, irizpide batzuk pentsatu dira, eta irizpide horre bete ahal naixan edo 50 horrek aukeratuko dira edo zozketatuko dira. Herriz-herri aurkezpenak egiteko egunak dira hauek, joan zen astean, ekin zenioten hain justu ere erronda horri, Elgetan, zer moduz, joan zen? Bueno, ondo joan zen, intzan inbiarrekue eta herritarrak batu zian, eta Behin irailean aurkezpenak egin eta herritarren batzarra osatuta, hurrengo urratsak zeintzu izango dira, zeintzu dira prozesuaren datak? Lehen esan bezala, urriaren 18an hasita, 5 egun markatuta daude agendan, 50 herritar horiek bileretan parte hartzeko. 5 larunbatak dira, urrian 18 eta 25, eta azaroaren 8, 22 eta 29. Egun osoko jarduna izango da, atsedenaldi eta otordurako demora hartuaz, nola ez, eta era intentsiboan lanketa burutuko da 50 parte hartzaile horiekin, eta 50 parte hartzaile horiek argitzen prozesua bera hasieratik, hastapenetik izan den bezala lankidetzan eta ahal bezain adostasun handienean planteatuko digute gero mandatu organoko kideoi gomendio sorta bat. Hori da ez da, 5 zapatutako lansaio edo izango dituzte lehenik eta behin informazioa jasotzeko, eta hori eta gero zer, berehala hasiko dira elkarrekin gomendio sorta hori lantzen edo zein izango da jarduteko modua? Formazioa jasoztian, elkarrekin hausnartuko daue, bide laguntza bat edukiko daue, elkarrizketa horrek, hausnarketa horrek errezteko, eta gero, inditxuen hausnarketen eta inditxuen elkarrizketen, inditxuen diskusinuen bueltan, gomendio sorta bat idatziko daue. Eta ez di bakarrik egongo, inguruen, prozesu horrek bideratzen dakixen jendea edukiko daue. Orduen, oso prozesu zainjua izango da, oinarte izendan bezala, eta goxo egongo direlakuen gauz, gu oinarte behintzet oso goxo egon garelako, eta betzatzen dut herritarrape modu igualien, modu berien tratauko dituela, goxotasunez eta konfiantzan eta eremu seguruen da danok parte hartzeko aukera emanaz, eta norbere iritziak emateko aukera osuak emanaz, da nik uste animatzen dienentzat behintzet, aberazgarri izango da ez bakarrik ikasiko daudenagatik materian, baizik eta gauzak itxeko moduagatik bai. Izango dute eperen bat gomendio sorta hori osatzeko? Noizko aurkeztu beharko dute? Azarako eta beratzirako. Zapatu horreitan inbida bai. Gero, mandatu organoak deliberazio prozesu bat hasi beharko duelako segidan, datorren urteko udaberrira begira. Orduan, datak ja finkatuta daude eta datak aldan neurrian betetzen joatea komeni da. Tirau guztia lehen zenioten moduan ez da utxetik hasi, zuko hier D2030 aipatu duzu, eta hori galdetu nahi nizuen, ez da zeintzu diren ekimenaren aurrekariak energia trantsizio ardatz hartuta, ze bide eginda Baiaran gaur egunera arte? Bai eremu publikoan, bai eremu pribauan, da bai eremu komuniteixuan gauzak egiten jundie. Nahiko modu apalien, baina udaletxik euren aldetik euren inbierreko dauki, jasangarritasun legia bete biharra daukielako eta energia kontsumo murrizketan eta berriztagarrien sorkuntzan bakoitza bere etxeko lanak egiten dabil, Eskoitzako udalak azkena geotermia potente bat egin dau, oinatik aspalditxi dauko urjauzitxeak, baina fotovoltaikatan eta begauzak egiten dabil, Bergarako udaletxiepe udalek badabiltz, euren bete biharreko egiten. Eremu pribauen, enpresek eta herritarrek, badabiz gauzak egiten, kontsumo murrizketan eta sorkuntzan bai, batez be, fotovoltaikuen badabiltzelako bateiatuetan plaka jarten adibidez, ezta. Eta eremu komuniteixuen, energia komunitate sortu die, hainbat herritan, Elgetan, Bergaran,
Lehintz Baiaran, Oñatin sortu berri da honeko, badauz energia komunidadiek, ezta? Eta bai, eremu publikoan, pribauan eta komunitexuan aurrera pausok indi azkenen urtietan. Eta debagoiena da, markoa, zenbaterainoko garrantzia dauka, emango den jauzia, adosten dena delako jauzi hori, eskualde mailan adostu eta emateak. Garbi dago, markoa eskualdea behar duela izan. Azken finean, arazo komun baten aurrean gaude, energiaren trantsizioaren lanketa honetan energia menpekotasuna itzela da, zer esanik ez Debagoiena eskualdeak bere izaeragatik duena, eta horren aurrean ikuspuntu desberdina daude, eta baita ere noranzko desberdinak egon litezke, ez? Garbi ikusten zena zen hasiera batetik, eta oinarrietako bat adostasuna denez, eskualde mailako adostasuna behar duela izan, hemendik aurrera markatzen den gomendio sorta horrek ezarriko duena. Eta horrek ekarriko du baita ere eskualde mailako neurriak hartzea, bakoitzak bere eskumenetik eta ahalbidetasunetik. Hori da, ez da izan ere, lehen aipatzen zenuten moduan, egin dira, ez da, aurrera bideak batean eta bestean, baina galdera da, Baiarako herrietako errealitateak, dituzten aukerak, egindako aurrera bideak, asko aldatzen dira, batetik bestera, puntu ezberdinetan daude, Debagoieneko herriak? Bai, puntu ezberdinetan dauz, baina kontu da, Baiara moduen konsumitzen duela isa 2000 gigabatio ordu urtean. Eta sorkuntza berriztagarrixe, tokixan toki gehiago edo gutxiago dauz, baina kontsumo mailak industrian eta garraioan itzela die, eta hori mankomune daukou, eta horri buelta eman behar jako. Horrei, transizio energetikoen, edo energia kontsumo murrizketan eta berriztagarrixen sorkuntzan, pausa handi bat inbierra dauze, isa 2000 gigabatio ordu horreitatik, hemen sortzen dana 1/8 edo da. Eta argindarra horren 1,35 edo da. Beste dana, kanpotik dator. Argindarrian, edo gazian, edo petroleuan, gasolinian edo dieselian. Orduan, menpekotasun itzel horri, buelta iteko, Baiara mailan behintzen pentsau bihu, gero ikusi beharko duena da, Baiara mailan, Baiarakoei erantzun alizengo duen, edo ez, hori gomendio sortan etorriko da. Eurek erabakiko da berritxarrek, bai, honei erantzun nahi dotzau, edo ezin dotzau erantzun. Baina kontsumo murrizketan nondi joango dan, kontsumo murrizketarako gomendi sorta, bertan energia berriztagarrixekin zenbat sortu nahi dan, zelan sortu nahi dan, gomendi sortan etorriko da. Gure mugetatik kanpo sortutako energia da, neurri handi batean darabilguna, eta ezbaian jartzeko ere nola sortutako energia den, ezta? Bai, argindarrien adibidez, guk Espainiako argindarra kontsumitzen dugu, eta Espainian erdixa gutxi gora bera argindarren erdixa berriztagarrixekin sortzen da, baina beste dana ez da berriztagarrixekin sortzen. Gazakin sortzen da, nuklearrakin sortzen da, eta hori energian 1,35 bestik ez da. Beste 1,65 ez da berriztagarrixe. Gaza da, edo garraiorako ibiltzen duen gasolinia, diesela, eta gauza guzti hori ez da berriztagarrixe. Orduen badau bidie. Eta hemen, zertan erabiltzen da energia kopuru gehien? Industrian eta garraioan, dudabarik. 80% industrian eta garraioan. Argindarrian eta argindarraztanian. Batez ere hemen, Debagoienean, Elena aipatzen zuen ez da gariko hitzek eskualde honen izaera, ez da? Industriak pisu handia dauka hemen, eta orduan industriak duen energia menpekotasuna nabaria da, baina garraioari dagokionean beste eskualdeetan ere beste hainbeste pasatzen da. Orduan bi arlo horiek dira gurean, dudari gabe kontsumo eskaera handiena dutenak. Norabidea aldatu beharra dago? Horretan ez dago zalantzarik? Bai, norabidea garbi dago. Azken finean, norabide horretan bi lirateke helburu nagusiak, bat funtsezkoa energia menpekotasunaren bajatzea, nabarmenki, eta horrekin lerrokatuta energia berriztagarrien sustapena. Falta dena da, norabide horretara iristeko noranzkoa aukeratzea. Eta mandatu organoak herritarren biltzar honi erapartekatuan ematen dio noranzkoa zuzentzeko lanketa edo gogo eta partekatu hori burutzea. Hori da ez da, norabidea aldatu beharra ikusten da, jauzia emateko premia ikusten da, baina zeintzuk dira noranzko posible ezberdinak? Mandatu organotik esaten duguena da,
kontsumo murrizketa egin behar dela, eta geratzen den kontsumo horren alik eta parte handixena berriztagarri bidala, eta alik eta gertukuena. Mandatu organoak hori enkargau egiten dago hori, herritarrek erabaki deixien, zenbat murriztu bidan eta zenbat berriztagarri sortu bidan gure baiaran. Hortik aurrera, gure baiaratik kanpotik biharko dauen edo ez, herritarrek erabakiko daue, herritarrek ingo daue euren gomendixua. Horrelako kalkulurik oraindik gaur-gaurkoz ez dago eginda, zenbat sortu beharko litzatekeen bertan, zenbat izan beharko litzatekeen berriztagarria, hori guztia da lanketa honetan sartzen dena. Edo helburu batzu badaude finkatuta. Zenbat murriztu behar dan, zenbat eta gehiago murriztu, menpekotasuna murriztu egiten da, baina zenbat murriztu bida. Ixa 2000 gigawatt ordutik nora jetxibi gara. 500 jetxibiu, 200 jetxibiu, 1000 jetxibiu. Eta gero, geraketan dan horren berriztagarrixekin sortzie, baiarako berriztagarrixekin sortzie, zenbat eta gutxio izan, erraxagoa izango da. Orduen, baina zenbat eta berriztagarri gehiago inpini baiaran, orduen da, impacto gehiago egiko da. Edo zer gauza, egiten duen edo zer gauzak, murrizketak ez, baina egiten duen edo zein proiektuk, edo zein sorkuntzak, bere impactu duko. Eta hori kontan ekiko da herritarrek. Erakunde publikoek, enpresek, gutako bakoitzak guztiok dugu, zer egin, baina badago besteak baino pixuzkoagoa edo erabakigarriagoa izan daitekeenik? Bakoitzak bere esparrutik egiteko ahalbidetasuna badauka, maila txikitik hasita handira. Orduan, ez da zertan batek besteak baino gehiago, Oierrek zionaren arira, donak batera lanketa horretan buru belarri sartu ezkero, azken finean emaitzak eta etekinak etorriko dira. Izan administrazio publikoak bere aldetik, nola ez, eta norbanakoak etxetik hasita. Ikusten da, badabilela kontzientzia hori areagotzen, zerbait egiteko beharra. Geroz gehiago ikusten da? Nik uste baietz. Azkenen lurrak dein dituen mugetatik kanpo gabiltz, bizitzen eta kontsumitzen, eta horrela ezin dugu segi. Orduan horren aurrean, nik uste gizartea bera ere, erabat jakitun dela, egoera honetan ezin dugula segi, eta zerbait egin beharra dagoela, ez? Norabide horren bidean, norantzkoa definitzen hasi beharkoa genuke. Ja berandu gabiltz, nola baita esatearren. Eta egiteko pres gaude, kontzientzia bai, baina gure eskuetan dagoen hori gaur egun bertan egiten dugu? Nik uste dut, bakoitzak aldauen egiten dauela, baina igual bultzada falta jakula. Eta deliberazio prozesu honek, 50 pertsona behintzet, ondo formauko ditu, eta ondo kontzientziatuko ditu, eta ondo sensibilizatuko ditu. Eta 50 pertsona horrek euren inguruen be badauki jendie. Eta mandatu organuen be bagaz eragile mordo bat. Eta danok kontzientzia eta sensibilizazio maila altu eduko. Orduen, apurka aldatu biherra dauela bai, danok nahiko orokorra da, hori onartute dau, baina bakoitzaren aldaketa puntu hortan bultzadatxoa behar dut. Hau, bultzada bada. Oraintxe gaude, mugikortasune astean murgilduta ere, halakoak behar dira eta beharko dira oraindik ere. Bai. Dudarik gabe. Tira, argitzen prozesura bertara itzulita, herritarren batzarrak adostutako gomendio sorta, mandatu organoak aztertuko du. Zenbateraino izango da loteslea? Mandatu organoak berak konpromiso hartuta dauka, iritsiko zaion gomendio sorta hori aztertu eta alduen guztian betetzeko pausoak emango dituela. Horretarako, aztertu beharko da, dudarik gabe gomendio sorta hori, eta erantzun arrazoitu bat bideratuko da mandatu organetik, hor markatutako ekintza desberdin horien egingarritasunera begira, agian baten bat ez delako posible izango gure eskumenetatik doalako edo, baina edozein kasutan sakon aztertuko dugu, herritarren gandik jasotako gomendio sorta delako, horrek duen pisuarekin, eta alden neurrian bideratzen saiatuko gara. Prozesuaren funts edo xede nagusienetakoa hori da. Eta gogoratu ditzagun datak, esan dugu, herritarren batzarrak gomendio sorta aurkeztu beharko duela noizko? Azaroaren 29-erako, ordurako 5 zapatuetan zehar, 50 herritar horiek izango dute prozesuko bileretan lanketala burutzeko momentua.
Eta behin hori jasota, mandatu organoak noizko? Hurrengo urteko udaberrian zehar, dagokion azterketak burutu ostean, arrazoitutako erantzun bat emateko konpromiso hartu dugu, eta gure intentzioa hori da. Tira, behin erantzun hori eman da, ekiteko momentua izango da, badago, gaur-gaurkoz hortik aurrerako helburu edo dataren bat aipatzerik edo ikusteke dago guztia? Mandatu organoak gomendio sorta jaso, lanketa batein 3-4 hilabetetan, eta hortik erantzuna, gomendio bakoitzei erantzun bat. Hortik aurrerakoik guk ez dugu ezagutzen. Oso neurtua dabil izaten eta izango da guztia, neurtua, zaindua, garrantzitsua da horrela izatea. Fruituak eman ditzan. Prozesu deliberatibo honeik, herritarrekin inbierrek honeik ondo zaindu bidie eta goxotasunez eta parte hartuko daubienek, benetan eurek esaten daubienak zerbaitetako balixo daue sentiru behar daue, ze hola da. Eta hori ez da gaur eguneko gizarte honetan dauen konfiantza maila ez da ina hundixia. Eta 50 lagun honek sentiru bi daue konfiantza eurek esango dauen horrek zerbaitetarako balixo dauela. Eta guk hortan sinisten du, balixoko dauela. Tira, Boier Etxebarria eta Gariko Itzaiesta eskertzen dizuegu bisita, jarraituko dugu nola ez, prozesu honek ematen duenaren jarraipena egiten, mila esker. Zuri.